Gipuzkoako Foru Aldundia eta Garapen Agentziak akordio importante batetara heldu gara 2018an. Akordioaren giltzarriak 3 izan dira. Batetik, eskura genuen informazio guztia partekatzea, bigarrenik, identifikatutako asmoak akzioetan zehaztea, eta hirugarrenik konfidantza giro bat sortzea gure artean. Prozesuak berak gora berak izan ditu, momentu ezberdinetan, baina nik uste klabea izan dela azken baten konfiantzazko espazio batera iristea eta gardentasunez bai garapen agentziek eta bai Foru Aldundiak beren beharrak eta helburuak partekatzea. Espazio horretan baita ere adostu da zein dan garapen agentziok ematen dugun balio erantsia, negoziaketan egon diran eremu ezberdin horietan, eta hortik aurrera hori behin adostuta, hurrengo pausuak, xehetasunak adostean izan da. 3 erronka nagusiri egin behar izan diegu aurre. Batetik, ekonomia sustapeneko zuzendaritzaren eta garapen agentzien papera zehaztea, bigarrenik, finantziazio sistema adostea, eta hirugarrenik, burutu behar ditugun egitasmoak ondo definitzea. Nik uste dut, bai Foru Aldundiaren aldetik eta baita garapen agentzien aldetik, erronka nagusia izan dela aurreko inertziei eta egiteko moduei aurre egitea, ez? Modu horiek gainditzea. Gobernantza eredu berri batean gaudela asumitzea eta sinatutako hitzarmena abiapuntu bezala edukita horri nolabait adaptatzea, ez? Eta inertziek askotan asko tira egiten dute. Ekonomia sustapeneko zuzendaritza eta garapen agentziak batik bat 3 gai nagusitan arituko gara elkarlanean. Lurralde lehiakortasun proiektuak landuko ditugu, hori bai, garapen agentziok autonomia gehiago edukiko dugu kudeatzerako orduan, nola kudeatu proiektu horiek. Bigarrenik, eragile ekonomiko ezberdinen arteko elkarlana sustatuko dugu, eta horretarako ez dugu bakarrik diru laguntza zehatz batekin kontatuko, baizik eta metodologia konpartitu bat garatuko dugu elkarrekin. Asko fokalizatuko gea enpresen arteko lankidetza nola sustatzean, ez? Metodologia amankomun batzuk definitzea, nolabait enpresa txikien eta ertainen arteko lankidetza hori sustatzeko. Eta hirugarrenik, enpleguari eta kalitatezko enpleguari lotutako egitasmo bat jarriko dugu martxan eskualde guztietan.